Oihane Agirregoitiak Europako hauteskundeei begira, EAJ-ak planteatzen dituen 160 proposamenak nabarmendu ditu. Hau da gure hitza, hau da nirea eta alderdiarena, 160 proposamen zehatz ezer proposatzen ez dutenen aurrean. Euskadirentzat eta Europarentzat proiekturik ez dutenen aurrean, jeltzaleek helburu argiak dituzte, konponbide zehatzak populismoei aurre egiteko. Eta Europa eraikitzen jarraitu nahi dugu. Horretarako gaude kanpainan. Euskadiren ahotsa Bruselara eramateko. Itxaso Atutxa Bizkaiko buru batzarrako presidentea eta Iñigo Urkullu lehendakaria izan ditu Agirregoitiak lagun Getxoko ekitaldian eta biek adierazi diote babes osoa Zeus koalizioko zerrenda buru jeltzaleari. Garrantzitsua da bai Bruselan zein Estrasburgon nor dagoan jakitea eta nor dagoan erabakitzea datorren domekan. Argi izan behar dugu nork lehenesten dagoan Euskadi, baita Europan ere. Baina apaltasunez etengabe hobetzen jarraitu behar dugu. Horregatik eta horretarako ekainaren 9an indar guztia Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskadiren alde eta Europaren alde.